Kaixo, bideo honetan esketzapekin egindako fraktal bat aumentatiren bidez nola ikusten den azalduko dizuet. Hau da, realidad aumentadako adibide bat izango da. Horretarako esketzapera joango naz eta irakutsiko dizuet zein dan egin duten fraktala, Sierpinskiren fraktala. Ikusten duzue, tetraedroz osatutako fraktal bat dala. Aumentatira joan naz, eta bertatik PDF bat lortu dut. PDF hori imprimatuz gero eta kamararen aurrean ipini ezkero, behitu zer ikusten dugu. Zuzen ipini behar dut. Hemen ikusi duzue realidad aumentadako adibidea. Gero arte.